Prentsaurreko hori deitu dugu atzo Luson egon den operazioaren aintzinean gure engaiamendua eta sustengua adierazteko atzo atxilotu dituzten 5 pertsonei eta noski horien senideei. Atzo ez da eta erakundearen kontrako operazio bat izan. Atzo gizarte zibiletik bultzatutako iniziatiba bat, bake prozesua bultzatzeko iniziatiba bat oztopatu nahi izan da, eta gaur hemen gira erraiteko oztopatua ez da izan gizarte zibila, eta gizarte zibilak segituko duela bere ardurak hartzen eta lanean ibiltzen. Guk atxilotuak izan direnen ekimenaren filosofiarekin bat egiten dugu, eta horren berri hemen nahi dugu komunikabide. Euskal Herria fase berri batean aurkitzen da, 5 urte dira dagoeneko eta armak utzi zitula, hainbat hamarkada pasatu ondoren denontzeko sufrimenduak ikaragarriak jasoz. Mundu osoan gatazkak konpontu nahi direnean, eragileak, protagonistak mahai baten inguruan biltzen dira, baina hori ez da posible izan, oraingoz behintzat Euskal Herrian. Baina guk ere badaukagu ardura gure herrian bizitza kolektiboa eraike eta berritu ahal izateko. Bizitza berri hori eraiketzea gizarte zibilaren inplikazioa eskatzen du, guk elkarrizketa nahi dugu, nazioartea inplikatu egin da, eta bake prozesu bat aurrera emateko beharrezkoa da estatuen inplikazioa. Tamalez, gure kasuan, ematen ari ez den inplikazioa. Bake prozesu bat garatzea eskatzen du noski armagabetzea, eskatzen du biktimen aitorpena eta erreparazioa, eskatzen du gatazka sortu dituen muineko arazo politikoetan sakontzea eta konpontzea, eta eskatzen du besteak beste presoen hurbiltzea eta betirako kaleratze definitiboa. Duela urte terdi inguru, Pariseko bake konferentzian gauza importanteak esan ziren, besteak beste etari armagabetzea eskatzen zitzaion, eta estatuei ere egiten zitzaion deia armagabetze prozesu horretan lagundu zezan. Kooperatu eta parte hartu zezan, prozesu komplikatu eta beharrezko horretan. Egoera absurdo, lotsagarri batean aurkitzen gara, erakunde armatu batek bere armak entregatu nahi izan ditu, eta inplikatuta dauden bi estatuek ez dituzte arma horiek jaso nahi. Hori dela eta horrek esplikatzen du ekimen hori. Ekimen hau aurrera eraman dutenak, eta guk beren filosofiarekin bat egiten dugu, ez daukate etarekin inongo harremanik, are gutxiago menpekotasunik, eta etari eskatu diote delegatu ditzala armagabetzearen ardura gizarte zibilean, eta horrela onartu du. Gu bat egiten dugu beren ekimenarekin, bat egiten dugu persona hauek haragitzen dituzten baloreekin, pentsatzen dugulako beraiek egiten ari dira, beraiek defenditzen duten filosofia eta beraien ekimena, benetako bakebide bat irekitzeko aukera ematen duela gure gizartean, gure herrian. Gaur, noski, Baionako karriketan iraganen den manifestaldira parte hartzera dei egiten dugu, noski norbanakoei, eragileei, hautetsiei, behar da, nombrean agertu gaur Baionako karriketan, filosofia hori juntatzera ere dei egiten dugu, denei, guk uste dugu hau dela bidea bake prozesu hori bururaino eramaiteko, eta jakiterat emaiten dugu ere astelenean Euskal Herri osotik etorritako eragile eta hautetsiak bilduko garela
egon den operazioaren biharamunean eman beharriko pausoak eta bidea gogoetatu, kontrastatu eta adosteko.